Hori da, azkenean igual basoaz jantzi estu bategaz, laburre eta eskoteagaz, lehenengo komentarioa da izango da, eske vas provokando. Ja, eske, zer, niri gustatzen baiatu lan jantztea, noa inor provoketan, noa niri gustatzen jatelako lan jantzitea. Urte mainoari nau joerban beti galitzu, no, ondo, ez da larrei, zango hostia eso zer. Azkenean nik uste torre komentarioak dozela sobran. Ez dire egon behar, baina... Azkenean zu jantzi bizar guruzu moduen, baina azkenean gizarteak apurret... Hori da. Nik uste mutiek ez debila galitzen horren artean. Zango hostia eso zer, ez. Guk bai izaten dugu normalean. Uste dozela moduek eta moduek zugana hurbiltzeko, azken badator mutileto neska bat berdin da, zugana, zelan deko zizena, ez dakiz zer, badator ja zugana, ez dakiz zer guapa, hor ja, botatutxu atxera. Baina, jenteari kostetan jako askotan ulertzea, ezetz, eta bai, no seke, eta sortzi bider galdetzen dutzu, eta ez dutu ezetz, eta ez. Jarraitzen dauri, igual urrengoan izango duzte baietz, baina eske da ezetz. Eta gainera batzutan inbente gara zuzo zer lan, eskedeko nobioa edo, joan baraz komunera, ezin dut nire lagume dautxartu eta joan behar naz. Neskak esaten dauri beti, pentsetan daurieran kontrakoa. Eske ez. Eske da kriston gezu. Zetomot ezet da ezet, eta gainera zetomot txuto gehi bider ez dutxut esan baten. Eta 21. ez dutxut esango baietz. Eta joe, baina ez provoka. Garen nabil provoketa, nabil egiten dantza nik urotelako. Eta nire guztetan jatelako hori da, eske azkenan ez dut egiten dantza zuretzat. Nire indela gitzi pasaiaten justu amenez joan ginenan Salamankara, eta joatea komunera, baina pasada bat, igual pasetan zinen, ikutzetzuen eperdia, giretan zinen eta inor esan, de repente, rabia, impotencia, ezin zara joan taberna oso baten kontra. Ezin zara zu, eta jo nien hasi zen, eta orduen zu, eta nibez, eta joe, ba. Eta azkenan hori da, ikutzea zure permiso barik dalo, ez que zetan sabiz, tio. Baeko zu, gure baztu zu ikutu, etorri negana eta... Etorri ondo. Hori da, etorri ondo. Eta nik ikusiko dut gure badudan edo ez. Hori da. Joatea zu eta mundu guztiak ikutzea zure gorputxe, zuk ez ebez eskatu barik, dalo, gure joan amendik, azkenan zan, nau super inkomoda, eta ni etorri naz ondo pasetan.